Aizea Maio jota abeslaria hementsa daukagu bere soinu jole lagunarekin. Zure izena barkatu? Iñaki. Opa Iñaki. Kaixo. Iñaki Irreta ezagutzen zaitugu gainera. Iaz ere gurekin izan zinen. Iñaki Irreta eta Aizea Maio jota zoragarri bat zuzenean, bi bazuek. Gaur eta betiko Nafarroako zapore dugu. Gaur eta betiko nekazarien adore da gustu handiko jota da gustu handiko Nafarroako zapore. Aizea eta Iñaki. Mila esker, Zoragarri. oso ongi. Eskerrik asko. Eskerrik asko gurekin izatearen eta gozatu San Ferminak hemendik aurrera. Ongi izan, ongi Gozatu. izan.